Te voy poniendo, ¿vale, María? Betaurrekoak jantzi eta bidaia hasten da. Vamos a ir a Granada, ¿vale? Estoy viendo un retablo muy bonito. Venga, Marcelo. Vamos a ir a Granada y nos puedes ir comentando. Donostiatik mugitu gabe munduko hainbat hiritan egon dira. Hemos estado en Londres, hemos estado en Sevilla, estuvimos en la Antártida. Siempre es bonito ver cosas nuevas. Hay unos cañones y ahora ya... Unos cañones. Ia 3 hilabete egon dira bisitarik gabe eta konfinatuta Villa Sacramento egoitzan, baina errealitate virtualari esker esperientzia berriak bizi izan dituzte. Viajaba, he estado en Viena, he estado en Venecia. Ahora me da como vértigo mirar para abajo. Egia esan gure terapia estrella da, beraiek asko disfrutatzen dute, eta egia esan pasadeun egoera honekin beraientzako izan da, irtetzeko eta beste egoera batzuk eta bizinpen batzuk bizi ahal izateko aukera bat. Terapia honekin emozioak eta oroitzapenak lantzen dira. Hiri internazionalak, hiri nazionalak, museoak, naturako esperientziak eta azkenan denak bideratuta daude ongizate emozionala sortzera. Emozionalki inpaktu handia dauka, balio du pertsona batek ansiedade eduki behar duenean nolabait ere lasaitzeko, eta norbait ausente dagoenean aktibatzeko. Ai, que rico! Maria, Marcelo eta Agustin hurrengo oporlekuaren bila ari dira dagoeneko.